Gobernuak eta Euskal Herriei buruz eta halaxe onartu da aurre proiektua Goizeko Foru Parlamentuko bilkuran. Halere oraindik ez da erabateko akordioa eta zerga neurrien inguruan ados jartzea falta dela azpimarratu dute bi aldeek. Oraingoz onartutakoaren arabera 2022ko aurrekontu orokorrak 5.273 milioi eurokoak izango dira. Euskal Autonomia Erkidegoan berriz aurrekontu proiektua onartuta Eusko Jaurlaritzak 50% handituko ditu inbertsioak 2022an. Guztira Gobernu Kontseiluak 13.108 milioi euroko aurrekontu proiektua onartu du eta Pedro Azpiazu Jaurlaritzako Ekonomia eta Ogasun Sailburuak azaldu duenez, aurrekontua Euskadiren susperraldirako prestatu dute eta inbertsio publikora bideratuko da. Arratsaldeon guztioi diru kontuak han eta hemen izpide, beraz eguneko bestelako lerroburuei erreparatu eta gero helduko diogu berriz aurrekontuen gaiari. Energia bonu soziala eskatua duten Hego Euskal Herriko biztanleek laguntza handiagoa jasoko dute negu honetan. Espainiako gobernuak onarturiko dekretuaren arabera, energia kontsumitzaile zaurgarrienek argindarraren fakturan jasotzen duten babesa 25%tik 60%ra igoko da, eta zaurgarritasun larria pairatzen dutenei berriz baliteke 60%raino iristea. Hortaz gain kontsumitzaile horiek 90 euroko laguntza eskatu ahal izango dute gasa ordaintzeko. Espainiako gobernuak 100 milioi euroko funtsa jarriko du erkidego autonomoen esku, babes horiek handitu ditzaten. Ipar Euskal Herrira begira aldiz, ehunka pertsona bildu dira bart Biarritzen, Erik Zemur eskuin muturreko polemistaren etorrera salatzeko eskuindarra arrazista, erreakzionarioa eta homofoa da Zemur eta Frantziaren buru jabetza defendatzen du Europako Batasunaren aurrean. Frantziako poliziak osatutako esiaren aurrean oihuka eta txistuka hartu dituzte irati gelara, sartzeko lerroa egiten ari zirenak eta petardoak eta arrautzak ere bota dituzte. Euskal Herria antifasista eta alde hemendik utzi bakean gisako leloak entzun dira nagusiki. Tentsio momentu batzuk izan badira ere, ez da istilurik egon. Bestelakoan, COVID-19ari helduta azken egunetan, birusaren joera goranzkoa dela ikusirik Izortze Santin Biocruceseko ikerlaria izan dugu, gaurkoan gonbidatu nagusi gisa eguerdiko magazinean. Intzidentzia goraka doan honetan, izurria zein egoeratan den azaldu du Santinek entzun dezagun. Kutsatzea gora egiten ari direla, ez? Nik uste dut nolabait esperotakoa zen, azken finean orain dela 3 aste, 4 aste altzatu ziren neurri guztiak, bat izan izik, musukoaren erabilera leku itxietan, eta horrek logikoki nolabaiteko inpaktua eduki behar du, ez? Nik uste dut hemen bi gauza elkartu dira, alde batetik hori osasun neurrien altzatzea, eta bestetik ere, agian txertatuak gaudenok uste dugula transmititzeko gaitasuna ez daukagula, ez? Eta nolabait hortan oinarritu gara zenbait ekimen egiteko eta bar, ez? Baina kontuan eduki behar dugu azken finean txerto hauek ez direla esterilizanteak, bai egia da transmisioa nolabait txikiagotzen dutela, baina hala eta guztiz ere transmititzeko gaitasuna daukagula. Nazioartera jauzi eginda berriz, Sudanen dugu begirada armadak aske utzi du Sudango lehen ministroa astelehenean estatu kolpea eman eta ordu batzuetara. Dena dela berarekin batera atxilotu zituzten gainerako ministro eta buruzagi politikoek atxilotuta jarraitzen duten. Estatu kolpearen ondoko egunetan Sudango trantsizio gobernua osatu duten bi sektoreak, zibila eta militarra, borroka dialektiko batean murgildu dira, gertatutakoaren bertsioa finkatzeko eta datorrenari begira jartzeko. Batetik Kontseilu Subiranoak kolpea jona izan du mahai gainean esanez, sektore militarrak harturiko alde bakarreko neurriek eta erabakiek ez dutela oinarri konstituzionalik eta horietako batzuek legea urratzen dutela. Bestetik buruzagi militarrak adierazi du, ez dutela estatu kolperik egin, baizik eta trantsizioaren bidea zuzentzen saiatzen ari direla gerra zibila saiesteko. Gaur-gaurkoz ez dago bat ere argi zer gertatuko den datozen asteetan, baina buruzagi militarrak herritarrak eta nazioartea lasaitu nahi izan ditu, adierazita Sudanen herriak onartuko duen gobernu berri bat izango dutela laster, eta horrekin batera lehen ministro bat.
Horrez gain Brasilen, gizateriaren aurkako krimenak egotzi dizkio Brasilgo senatuak Bolsonarori. 6 hilabeteko ikerketa baten ostean onartu du senatuak txostena eta fiskaltzaren eta nazioarteko zigor auzitegiaren esku geratuko da orain. Brasilgo 11 senatarik osatutako ikerketa batzordeak ontzat eman du, goizaldean Jair Bolsonaro presidenteari gizateriaren aurkako krimenak egozten dizkion txostena. 7 senatarik bozkatu zuten alde eta 4 kontra. Hala, 6 hilabeteko ikerketaren ostean osatutako txostena Brasilgo justiziaren, fiskaltzaren eta nazioarteko zigor auzitegiaren esku geratuko da orain, eta haiek erabaki beharko dute ea argudio nahikorik badagoen estatu buruaren aurka egiteko. Gurera bueltan Azkue Fundazioak eta Gamer Hauntxiak elkarlanean onduta, jokoteknia bideo-jokoen 4. Euskal Jardunaldia egingo da azaroaren 6an. Hala gaur ekimenaren aurkezpena egin dute eta aurtengo edizioak izango dituen ardatzak azaldu ditu Jordana Akasuso Azkue Fundazioko zuzendariak. Horiek dira, labur-labur esan da, 4. edizio honetako ezaugarri nagusiak, ez? Streaming bidez egingo dela, hizkuntza gutxituak izango dela jardunaldiaren ardatza, eta aurreko 3 edizioetako ponentzien publikazio izango dugula. Eta Hamaika Telebistan kolpez-kolpe saioak denboraldi berria hasiko du gaur gaueko 10:00 berrikuntza moduan eguneroko ora egingo du jauzi programak eta Ekina Atorra Sagasti saioko zuzendariak berak gidatuko du gaurko programa eta analisian arituko diren emakume kazetariak izango ditu lagun. Gaurkoan Maite Larburu elkarrizketatuko dute kolpez-kolpe saioan, Naro Aiturrik asteazken gauetako kolpez-kolpe aurkezten jarraituko du. Kolpez-kolpe deluxe izenarekin bataiatu dute eta solaskideen artean izango dira, Tesa Andonegi, Miren Legorburu eta Ekina Atorra Sagasti bera. Kolaboratzaileen artean egongo da, Ibai Fresnedo ere. Lerroburuak hala iritsi da eguneko argazkiari heltzeko unea aurrekontuen aurreproiektua onartu du Nafarroako gobernuak Euskal Herria Bildurekin lortutako akordioari esker. Horrexien arabera 2022ko aurrekontu orokorrak 5.273 milioi eurokoak izango dira. Hau da, uneko 8,87ko igoera izango du aurrekontuak. Gainera, Elma Saiz Nafarroako ekonomia eta ogasun kontseilariak jakitera eman duenez, gastua 15,7 milioi eurotan handituko dute. Según este anteproyecto, los presupuestos generales de Navarra para el año 2022 ascienden a 5.273 millones de euros. Hoy mismo también hemos procedido a elevar el techo de gasto en 15,7 millones de euros, resultado de diversos ajustes, de cifras de ingresos. Esta cifra, los 5.273 millones, suponen un 8,27% más respecto al año anterior. Asteartean udalerriko finantzaketa akordioa eta asteazkenean aurrekontuen aurreproiektua Nafarroako gobernuak eta Euskal Herria Bilduk akordioa lortu dute legealdi honetan 3. urtez jarraian Nafarroak aurrekontuak izan ditzan. Atzoko akordioaren bileratik aterata Bakartxo Ruiz Euskal Herria Bilduko eledunak nabarmendu zuen akordioa partziala dela eta oraindik ere hainbat kontu falta direla adosteko, hala nola zerga neurriak. Arlo fiskalean, oraindik urruti samarre gaude hainbat kontutan eta bestela ere, bestelako konpromezu politiko batzuetan oraindik badaukagu bidea egiteko edozen kasutan eta aurreproiektuaren onarpenari begira beste urrats bat eman dugu eta gure aldetik behintzat poza agertzea. Aipatu berri dugunez asteartean udalerriko finantzaketa akordioa eta asteazkenean aurrekontuen aurreproiektua Nafar gobernua eta Euskal Herria Bildu pozik bai, baina haserre dago Enrique Amaia Iruñeko alkatea. Bere ustez oso larria baita udalen finantzaketa eredua aldatzea. Orain arte Iruña hiriburuari mesede egin baina eskualden arteko desberdintasunak areagotzen zituelakoan, beste banaketa sistema bat proposatu du akordioak. Espero zen bezala Navarrasumak eta Maiak gogor kritikatu dutena. Gobernuaren arabera, aurten baino 1,7 milioi gutxiago jasoko ditu Iruñeko udalak, baina Maiaren arabera 6 milioi gutxiago izango dituzte sistema berriarekin. ¿Qué sentiría si mañana se entera que el señor Sánchez le ha quitado los fueros? ¿Qué sentiría? Que ya no hay convenio, pero que no se preocupe que hay una fórmula de reparto estupenda que no va a salir muy mal.
Nafarroatik Euskal Autonomia Erkidegora Eusko Jaurlaritzak 50% handituko ditu inbertsioak 2022an, hala inoiz baino diru gehiago gastatuko du datorren urteko aurrekontuetan. 13.000 milioi euro, hain zuzen ere, ohiko gastutik harago, susperraldi ekonomikoa bultzatzea izango du xede Pedro Azpiazu sailburuaren esanetan. Inoizko aurrekontu proiekturik handiena aurkeztu du Eusko Jaurlaritzak, 13.107 milioi eurokoa. 10 eurotik ia 8 gastu sozialera eta ohiko gastuetatik harago inbertsio publikoi bultzada emateko bideratuko dira. Aurtengo aurrekontuarekin alderatuz 1.600 milioi euro gehiago izango dira. Jaurlaritzak 50% handituko ditu inbertsioak, 1.600 milioi euro helburu argi batekin, Pedro Azpiazu ekonomia eta ogasun sailburuaren arabera. Aurrekontuaren sedea da Euskadiren susperraldi ekonomikoa bultzatzea eta pandemiaren ondorioz galdutako enplegua berreskuratzea. Bain zuzen berak zuzentzen duen sailak izango du igoerarik handiena, 152koa. Ekonomiaren garapen eta ingurumen sailera ere aurten baino 118 gehiago bideratuko ditu Jaurlaritzak. Idoia Mendiak zuzentzen duen lan eta enpleguaren saila da doikuntza izango duen bakarra, ia 1% gutxiago jasoko duelarik. Espainiako gobernuaren bizitzeko gutxieneko diru-sarreraren sorrerak, diru-sarrerak bermatzeko errentaren onuradunen kopura gutxituko duelako. Ostantzan, COVID programara 350 milioi bideratuko dira, iaz baino eren bat gutxiago, baina Osakidetzara eta hezkuntzara bideratutako mantenduz. Abiadura handiko trenak ere gutxiago jasoko du, 56 milioi, Jaurlaritzaren ardurapean dagoen Gipuzkoako trenbide zatian lanak bukatze bidean direlako. Gauzak horrela gehiengo osa du EAJak eta PSek osatutako Jaurlaritzak, baina ahalegina egin nahi du Azpiazuk beste alderdi batzuen babesa lortzeko, eta horretarako Pedro Azpiazuk talde guztiekin hitz egingo du Voxekin izan ezik. Azaroaren 8tik aurrera hasiko da Jaurlaritza alderdiekin negoziatzen aurrekontuak legebiltzarrera igorri eta han aurkeztu eta gero. EH Bildutik Maialen Iriarte ordea ezkor mintzatu da Bizkaia Irratian, ez dio EH Bildurekin negoziatzeko inolako asmorik ikusten. Elkarrekin Podemos Iurekin izan dira harremana gertuen azken 2 urteetan iaz akordioa izan ez bazen ere. Dena dela azaroan hasiko dira negoziazioak eta abenduaren 23an jasoko dute argi berdea. Bai eta Euskadi Next programaren bigarren Bada aurrekontuen onarpenarekin lotuta daude Europako funtsak eta Araban Gorka Hurtaran alkatearen gobernuak 428.000 euro eskatu ditu Europako funtsetatik, El Corte Inglés saltoki handiaren zamalanetarako kaia abastoz azokaren lur azpiko kaiarekin lotzeko. Astakeria hutsaitz horiek erabilitu Euskal Herria Bilduko zinegotzi Rozio Biterok Gasteizko udalak aurkezturiko asmoa deskribatzeko. Ordezkariak gaineratu duenez, astakeriare handiagoa da, Hurtaranen gobernuak gastua justifikatzeko helburuen artean, gosea amaitzea aipatu izana Nazio Batuen erakundaren garapen jasangarriaren helburuekin bat egiten duela iruditzeko. Bestelakoan Iberdrolak bere diru sarrerak handitu egin ditu urteko lehen 9 hilabeteetan, batez ere Ameriketako Estatu Batuetako eta Brasilgo merkatuetan erdietsitako emaitza honei esker. Zehazki Iberdrolak 2.408 milioi euro irabazi ditu urte hasieratik, hala ere iaz baino 10% gutxiago irabazi du, besteak beste ez duelako iaz adinako ezoiko sarrerarik izan, iazko zerga batzuk aurten ordaindu dituelako, eta Espainiako gobernuaren iraileko dekretuak 14 milioi euro jandizkielako kontuei. Gaiz aldatuta berriz, hainbat estatuk karbono dioxidoaren isuriak zerora murrizteko konpromiso hartu dute, eta 2030 urterako hainbat helburu ezarri klima aldaketari aurre egiteko, baina Nazio Batuen ingurumen programak atzo aurkeztu zuen txostenak jasotzen duenez, konpromiso horiek beteta ere ezingo lirateke Parisko hitzarmeneko helburuak lortu. Glasgowko goi bilerarako astebete falta dela, oraindik klima hondamendirako bidean gaudela adierazi du Antonio Guterres, Nazio Batuen erakundeko idazkari nagusiak txostenaren aurkezpenean, gehitu legez beroaldia hemen da, eta beharrezkoa den lidergoa lo dago. Egoera horrela Eusko Jaurlaritzak 2021-2024 aldirako energia trantsizioaren eta klima aldaketaren plana onartu du bart. 3 trantsizio mota bereizi ditu Jaurlaritzak aurkeztu duen txostenean guztiak ekonomia lehiakorra eta jasangarria sustatzeko helburutik abiatuta.
energia eta klima trantsizioa, trantsizio teknologiko digitala eta trantsizio demografiko soziala. Arantxa Tapia ingurumen sailburuak aurkeztu berri duen planean hain zuzen, 305 milioi euroko inbertsioa egingo da. Eta berotegi efektuko gasen isurketa 30% murriztea du helburuetako bat, beti ere kontsideratuz urtek hasierako urtea 1980. Bestalde batetikan energia berriztagarrien kuota azken energia kontsumoaren 20% izatea lortu nahi da, eta Euskal Lurraldeak klima aldaketaren aurrean duen erresilientzia garatzea, ziurtatzea eta gaur egungoa baino handiagoa izatea. Bada plan berria Izpide Aitor Urresti energia berriztagarrien irakaslea izan da eguerdiko magazinean eta horresen utxunea zaritu da hain zuzen ere entzun dezagun. 2024 markatutako bai negutegi efektuen isurien murrizketa eta energia berriztagarrien helburuak bai aurrera pauso bat badirala ematen du. Baina egia da gero oraindik ere plan honen letra txikia irakurri behar dugu, baina markatzen dituneko 15 ardatz horietan nik uste argilunak agertzen dirala, ez? Aparte azken egunotako albiste izan da, Bergaran martxan jarri nahi duten pirolisi bidezko proiektua. Paudane Arbeo lankidea bertan izan da, proiektu horrexen inguruan bertako igaldezka. Batez ere kezka nagusitu da auzotarren artean. Jaurlaritzaren eskutik Bergaran pirolisi bidezko proiektu bat jarri asmo dute. Hain zuzen eremu honetan eraiki nahi dute Basalgo auzoan hasiera batean gaur egun zabortegian edo errausketan amaitzen duten paperaren industriako azpiproduktuak kudeatzeko irtenbideak bultzatzea da proiektuaren helburua. Herritar askoren ustez ordea hondakinen balioztatze edo errauste bidezko deuseztatze jarduera bat da eta kezka agertu dute proiektuaren aurrean. Bergarara hurbildu gara herritarren ahotsa jasotzera. Udaletxetik bialduzke zirkular, zela proiektua diputazioa dara eta aurrea dira eta hori. Incinera horra jungo dela eta hori, estatu mailakoa, lehenengoa izango dela, estatu mailako danak papel danak hemen errotzeko. Usainak eta atzen mahu, horretako izango litzake, aizia nundi joten da bena, ara joten mahu, dana aizia doia, aizia eta keiak eta dik beste danak bera. Gora joten mahu, beste, ara, hauzoa da, Basalgo, dana kutsatuko litzake ez, ni pentsa biten dut. Zein ez dago kezkatuta ez. Zuk zeure etxian jartzen batzu ora bezine bat ez da egipa. Handa agroturismo bat, da arepe hango seme batek esan dauzela kezkauta dauzela ez. Gentia kezkauta da, home, neuride, ez dago izute, hauzo nahontagan hori basarria bertan daude eta aztein. Eguneroko bizitzaiteko, nahiz da norrera ez egon hemen. Osea, azke ez da, incinea txo bat, amengo papelak erretzeko ez, a nivel nazional. Osea, bakarrik, danak erreko dira, hemen niri esan dibatenez. Hombre, hemen azpiko basarri hau, ez da hongo, 500 metro ez dira hongo. Gero hortikan azpikuak eta gero gora da ona, goian da, azpiraldea, eta gero honea, aizegun zelako aizia gotzen honea etorreko da, bai. Oain, osea, oso dana oso irikila da. Ez dakat zehatzuta esatei, baina oain momentu aramen bertan daudenak, hogei azpitik dago dira. Zaldibarreko zabortegira iristen ziren loi eta hondakinen artean dozenaka 1000 tona paper industriatik iristen ziren. Paper fabrikak orain hondakin horientzako irtenbide bila dabiltzala horiek bultzatutan Bergaran abiatu nahi dute proiektu bat. Eta Basalgo auzotarrek Zaldibargo itxura izango ote duen beldur direla adierazi digute. Hori da beste bat. Bildur hori betik egon da. Hain zuzen jendaurrean jarri duten informazioaren arabera, enpresaren asmoa da urtan 155.000 tona paper hondakin kudeatzea, eta paper errefusak eta destintatze prozesuko eta araztegietako loiak hartuko lituzkete.
Eta ingurumenaz gabiltzala 5 hilabete geroago Durangoko udalak ez ditu jaso Lakuako gobernuak airaren kalitateari buruz egindako ikerketaren emaitzak. Honekin batera airaren egoera txarrari aurre egiteko baliabideak beharrezkoak direla nabarmendu du Durangoko udalak. Honekin batera aire txarrarekin zerikusia duten azken gertakarien ondotik baliabideak handitzeko eta herritarrak egoera horietatik babesteko protokoloak sortu behar direla gaineratu du udalak. Maiatzaren 7an Lakuak behineko datuak eman zizkion Durangoko udalari, datu osoak 4 asteko epean emango zizkiola adieraziz. Halere, ia 6 hilabete pasa direnean oraindik ez ditu jaso. Ingurumenaren bueltakoak alde batera utzita aipatu dugu Lerroburuetan Hamaika Telebistan kolpez kolpe saioak denboraldi berria hasiko du gaur. Gaueko 10:00 berrikuntza moduan egunerokora jauzi egingo du programak eta Ekinatorra Sagasti saioko zuzendariak berak gidatuko du. Analisian arituko diren emakume kazetariak lagun izanik. Telesforo. Harrak imaginatuko altzun berria, orain. Feminista, eko, trans, cis... Eta jekita bapatian chill mafia ikusiko balu, aldatin barko luke, Esan barko luke, zuek utopikok! Esan beharrean, zuek psikotropikok! Entzun arren San Fermin, konkistatu gaitza zuen mesedez, Nabarrika, berri zaitxea! Hau bai, plan perfektua, ba! Bestaldetik abian da, Herrigora 2021 kanpaina auzolanean euskarari puzka emanez. Hamaikako lantaldea kanpaina ezagutzen aritu da egunotan, beraz ikusi dezagun emaitza jarraian. Herrigoraren udazkeneko kanpaina, Nafar hegoaldeko usta euskara ipuzka, eta abiatzeko modua da auzolanean egitea. Gero kanpaina bukaeran banatuko diren saskiak prestatzen. Aukeratu dugu horrela hastea, nahi genuelako aurtengo kanpaina honetan batez ere atentzioa jarri kanpainaren ekarpenari esker sustatuko diren euskalgintzako proiektuetako bat agerraldia da. Agerraldi horren espiritua, irudia eta hori erakusteko aukera bat izan alzelako lehenengo egun hau. Berez auzolan hau, kutxak egitearena urteroko hitzordua da, jende oso gustora etortzen dena eta hemen goiz pasa bat egiten duguna, baina urten hori apur bat indartu dugu, jende gehiago etorri da gainera, batez ere jende gaztea, eta gero arratzaldean Tuteran, kontzertu bat egongo da, agerraldiaren agendan dauden ekintza guztien artean kokatu duguna, eta kontzertu horretara ere beste jende asko etorriko da, eta horrela apur bat irudikatzen dugu kanpaina hasierako momentu honetan, bai alde batetik, kanpaina hasten dela, kutxak preste daudela, eta eskariak egiteko epea zabaltzen dela eta bar, baina batez ere, kanpainaren arrazoi nagusietako bat dela agerraldia egitasmoa bultzatzea. Euskararen emariak berrituta eta berriro geuk egiten ez badugu ez baitu inork egingo. Nafarroa erdita hegoaldeko eremu honetako euskaltzaletasunari ekarpen ekonomiko bat nola egin aldiogu, hemengo nekazaritzari edo ekoizpenari bultzada nola eman aldiogu, eta hori auzolanean nola egin daitekeen. Eta ematen du eskema horrek oinarriak badituela. Eta agerraldi azken finean da, eremu honetan euskerak espazio barriak irabazteko
egitasmo bat. Tokian tokiko euskaltzaleek ikusten dituzten behar eta interesak eta gogoen arabera, ber nola bultzatu aldiren, iniziatiba puntualak, egonkorrak edo abar. Leku batzutan izango dira ludotekak martxan ari direnak jartzen, beste batzutan ekoizletxe batzuetan euskera planak, herri batzuetan kale izendegiak elebitan jartzen ari dira, euskera egunak antolatzen, eta apurka-apurka segurazki etorriko dira egitasmo iraunkorragoak eta anitzagoak. Eta orduan, AEK sortzen eta ikastolek egiten duten euskaltzaleak eta euskaldunak sortzeko atal horri, agerraldiak segurazki osatu ahal izango dio agerraldiaren egitasmoak eman ahalko dio, espazio barriak irabazteko, eta hemen orokorrean azken finean euskarari euspo barri bat emateko aro bat irekitzea. Eta kanpainak, udazkeneko kanpaina hauek zazkiak, banatzeko kanpaina hauek, horri bitartekoak eta horri bultzada emateko tresna izango dira. Eta segurazki, orain da momentu aurrengo 3-4 urteetan salto hori emateko. Agerraldian urtu dira, agerraldian urtu dira, agerraldian urtu dira, agerraldian urtu dira. Nafarroatik Bizkaira jokoteknia euskarazko bideo-jokoen laugarren jardunaldia egingo da azaroaren 6an Bilboko Euskararen etxean eta streaming bidez ere emitituko dituzte hitzaldiak. Ekimenak euskara eta bideo-jokoak uztartzea du helburua, baita bideo-joko zalen komunitatea sortzea ere. Horrez gain Europako hizkuntza gutxituen egoera azaleratuko dute hizlariek. Azkue Fundazioak eta Game Erauntziak elkarlanean onduta jokoteknia bideo-jokoen laugarren euskal jardunaldia egingo da azaroaren 6an. Ekimenak euskara eta bideo-jokoak uztartzea du helburu, baita bideo-joko zaleen komunitatea sortzeare. Hala, Europako hainbat bazterretako gonbidatuak elkartuko ditu, eta Jordana Kasuso Azkue Fundazioaren zuzendariak nabarmendu du hizlariek hizkuntza gutxituen egoera azaleratuko dutela. Europako hizkuntza gutxituen esperientziak hurbiletik ezagutzeko aukera izango dugula. Hortxe, daukagu Galizia, Gales ere, Bretania, Katalunia, zuzeneko esperientziak ezagutzeko aukera izango dugu. Horrez gain, antolatzaileek erabaki dute euskara inguru digitalean egiten ari den bidea jasotzea. Gauzak horrela, Kasusok aurreratu duenez, aurreko jardunaldietako ponentziak liburu batean bilduko dituzte. Erabaki dugu aurreko 3 edizioetako ponentzia guztiak liburu baten argitaratzea. Gainera, Maitane Jonguitu Game Erauntziko kideak iragarri du 4 hitzaldi egiteaz gain, beste 2 kolaborazio ere izango direla. Eta horregatik 4 hitzaldi egiteaz gain, 4 aurkezpen egiteaz gain, bideo bidezko 2 kolaborazio motz ere izango ditugu. Horrez gain, Game Erauntziko kideak adierazi du 3 emakumeek hartuko dutela hitza jardunaldietan. Eta horrekin azpimarratu nahi dugu ere emakumeak bideo-jokoetara aritzen garela, kontsumitzaile bezala, baina ere sortzaile edo ikerlari bezala. Bideo-jokoen profesionalak, ikertzaileak eta zaleak biltzen dituen ekimena, jokoteknia Bilboko Euskararen etxean antolatuko da azaroaren 6an. Hala ere, streaming bidez ere ikusteko aukera egongo da Azkue Fundazioaren YouTube kanaletik eta Game Erauntziaren Twitch kanaletik. Eta albistegiaren bukaerara iritsita Gasteizko aitzina folk jaialdiko aurkezpenaren irudiekin utziko zaituztegu gaurkoan. Aitzina folk jaialdi solidarioaren 9. edizioa hartuko du Gasteizek urriaren 29tik urtarrilaren 2. Jaialdiak 14 emanaldi egingo ditu hiriko hainbat tokitan eta nazioarteko zein bertako artistak izango dira. Beraz, hitzordua jasota besterik ez, gure aldetik hauek izan dira eguerdiak guran gaur zituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte.